Majuelo jauna, Nafarroko Unibertsitate Publikoan gaude, 1985 zara, unibertsitate honetako irakaslea, eta irailaren batean erretiroa hartuko duzu. Atzera begirako zenbaketa hori nola bizitzen ari zara? Ba oso normal. Beti, izango nuke, beti egin dudan guztiarekin, ados nago nire buruarekin, eta horren, bueno, hau tokatzen da, baina berdin jarraituko du gauzak egiten. Hori bai, klase ofizialik, prinsipioz ezin dut eman. Azken eskolak eman zenituen, abenduaren 14an, eta lankideen eta ikasleen nolabeteko omenaldia izan zen? Bai, eta gainera, nik ez nekien deuz. Nik bakarrik nahi duena zen, nire ikasleen aurrean, agurtu, haiekin pizka bat egon, baina ez nuen espero, graduko kurso guztietako jendea hor agertzea, hor prestatu zuten, hemengo irakasle batzuek, lagunak, lankideak, eta gero agertu ziren ere beste unibertsitateetatik beste irakasle batzuk, ni Zaragozan egon nintzen beste 10 urte, agertu ziren hango lagunak, Euskal Herriko Unibertsitatetik, Nafarroko Unibertsitatetik ere, orduan bai, espero ez nuena, suertatu zen eta oso ondo. Bistan da, unibertsitate munduan bauzula itzal handia, baina unibertsitatetik kanpo ez duzu horren oihartzun handia izan, komunikabideetan presentzia adibidez, ez da horren handia izan, elkarrezketa prestatzeko besteak beste bilatu ditugu zure elkarrezketak, eta badira, baina ez dira horren beste. Nago horren gibelean autokontziente bat dagoela nahita egin duzula. Dudari gabe, baina duela urte asko. Ez da bakarrik hori kasetarien aurrean hitzegin ala ez hitzegin edo telebistan edo baita ere jarduera akademiko askotan, bueno, beharrezkoa bada joaten naiz, baina joan den gunean hau aipatu nuen ere, ospe horren soziologia edo ez du landu. Eta argi eta garbi ez dut horren beharrik. Zure ustez, zer rol jokatu behar dut, funtzio sozial eduki behar dut, historia ikerlari eta irakasle batek? Bueno, hori hitz-potoloak dira. Nik uste intelektual guztiek iritzi publikoa ematerakoan amets bat dutela. Ziurazki dagoen egoera politikoan eragina lortzear daudela eta horren atzetik ibiltzen dira. Nik naiz ez baikorra, ez eskorra horrekin. Baina iruditzen zait, gure ekarpenik handiena da bakoitzak bere perspektibatik historiarik sakonena. Arrazoiturik esaten dena hor zabaltzea eta aipatzea. Orduan, politikoki, bueno, jende asko mugitzen da hortik, baina esango didazu ez motako emaitzak ematen duen horrek. Nik uste dut nahiko gutxi. Orduan, hobeto da, bakoitzak berean, bere lanean, gero eta hobeto, hor egon da, hobekien ematea. Gero kanpoa, bueno, bestea batzutan egin behar dira horrelako gauzak, baina horren atzetik ibiltzean gutxienez ez dut ikusten. Aipatu zu, Zaragozako Unibertsitatean ere irakasle izan zinela, han ikasi zenuen, jendeak kokatzeko, esanen dugu, Franco hiltzen urtean, 75ean, amaitu zenituela ikasketak, gero Iruñera itzuli zinen, eta jendeak kokatze aldera ere esanen dugu, lanaren alderdi komunistako kidea izan zinen. Lanaren alderdia zen, komunista zela, nik gehitzen dut adjektibo bezala, zer zen hura? Bueno, garai horretan, horrelako erakunde eta alderdi asko zegoen. Bereziki, esaten zen bezala, indar politiko klasikoetatik eskerretara joaten zirenak. Eta, bueno, horre egon ginen, beste batzuk egon ziren horreten bezala, edo elekain, edo zintokitan. Baina garai hortako mamia ez da alderdi batetan edo bestean egote hori da nire itxiz. Baizik eta zemotako trinkotasun politikoa zegoen garai hartako bizitzan. Eta horrek elikatu gaitu asko alderdi batetan egonda edo beste batetan egonda. Oso doktoretza tesi interesgarria zuzendu duzu horren inguruan, Imanol Satrustegirena, eta gerora liburu ere bihurtu dena, zuzen ere alderdi horien guztien genealogia eztertzen duena oso liburu berezi, trinko eta ederra da. Bai, zeren, hemen badago ere kontu bat, perspektibarena. Itxegiten ari gara duela mende erdi batetan suertatu ziren gauzaz. Eta orduan normala da, garai hartan, azkenean, historialarien gustoenen artean gai hori hartzea. Bestela raroa izango ginateke.
Eta noski, badira horrelako gaiak, Manos Atuzegik aipatu duzu, Mikel Buenok ere hartu du gai atzekoa. UGT-ren inguruan. Eta PSOE-ren inguruan, garai hartako PSOE-ren inguruan, badira, herri batasunari buruz ere beste motako tesiak, badira gauzak, baina ez pensa gauza berriak dira, baina azken finean, pixka bat berandu samar joaten gara. Zeren azken mente erdi honetan gauza askoz gehiago sortatu dira. Hori ere oso interesgarra izan behar da. Bai, horretaz ere mintzatuko gara gero. Baina horren aurretik, esan duzu, berandu gabiltzala zenbait gauzatan, beste batzutan oso garaiz ibili zineten, aitzindariak izan zineten, konparaziora frankismoaren, errepresioaren, memoria historikoaren lanketan izan ere, liburu mitiko batean parte hartu zenuen, Nafarroa 1926, Navarra 1936, de la esperanza al terror, itxaropenetik izura liburutzarra, eta estatuan aitzindaria, ez da? Ia, aitzindari, zeren Kordoban eta Katalunian beti bezala, gauza batzuk eginan zituzten, baina egia da, une hori arte, 85, 86 arte, horrelako libururik. Unibertsitaterik ez izan da, eta profesionalak ez izan ere, zeren unibertsitatean ez ginen. Eta hori badakizue, langileen artean den antolatu zutela, laguntzarekin. Jimeno Jurio, Jose Mari Esparza, Zabalegi. Jimeno Jurioren artxibategi ospetsu eta garrantzitsu horrekin. Zeren berak utzi zuen hori, dakigun bezala, eriotz zigorra mehatxu horiek... Eriotz mehatxuak pairatu zituen literalki, eta toponimiara joan zen, bizkat arnaz bila. Eskerrak, zeren toponimiari buruz kriston lan... Sekulako lana, gintu bai. Eta honetaz naiz eta bere liburu on bat, eta sakon bat, eta oso bat, argitaraturik ez izan dena utzi zuen. Eta orduan beste batzuk hori aprobetxatu zuten. Eta alde horretatik, niretzat oso interesgarria da, unibertsitate publikorik ez izan da, horrelako ikerketa sakona gaur arte irauten duen horren emaitzak ikusita, kriston egin zen. Ahozko iturrien garrantzia ikasi zenuen horrekin, eta historia sozialarekin are gehiago zaletu. Badudari gabe. Beti aipatzen dugu ahozko historia oso garrantzitsua dela, egia da, baina beste dokumentu batzuk bezala ez da fidagarria, eguneko unera ez da fidagarria. Baina gai honetan iaia bai. Zergatik, aipatu dugun bezala, jendeak ez du bere familian hildako berri bat asmatzen, eta hori ez da astutzen. Eta hemen asesinaturik edo akatu zituzten eguneko iaia 89, paperik gabe geratu ziren, ez zegoen erroldarik, ez zegoen ezer. Orduan, eskerrak, haien familikoei hori guztia jaso genuela, eta horretaz ez dago arazorik. Arazoa badira zentzu joan zire, persona hori akatzera, edo nola eramaten zuten, dakit, Guardia Zibila, bestea, horretaz bai. Garrantzitsuena, eta liburu horrek eskintzen duena, Jimenoren hori esker, da, justu, hildakoen iaia kopuru porzentai handi batetan lortu genuela. Eta hor dago. Memoria historikoaren alorrean beraz, herri ekimena nolabait deitzeko aitzindari, Nafarroan, estatuarekin, Euskal Herriarekin oroar alderatuta. Erakunde lana, ze iruditzen zaizu, izan ere, azken urteotan mugimendu handia izaten ari da, memoria historikoaren inguruan, Nafarroko gobernuari dagokionez? Hori egia da, egi borobila, eta berriro Kataluniak enduta, gero beste toki bat, baina bereziki Kataluniak enduta, hemen, eta Baskongadetan, hemen oso lan handia egin zuten, hemengo instituzioetan, hor zeuden iaia alderdi guztiek, eskuindarrak ezik. Eta ni pentsatzen dut, alde batetik beste tokietan egin behar zen hildakoen ikerketa, lehenengo ikerketa, hemen egina zegoenez, errazago izan zuten dena martxan eta azkarrago joateko. Baina egia da hemen gauza asko, erabaki garrantzitsu asko egin dira, eta egiten ari direla. Bai, konparazioa elkarrezeta grabatzen ari garelarik, bezperako albistea da, gaurko prentsan datorrena, Ezkaba mendiko gotorlekua, memoriagun egiteko lantaldea eratu dutela. Edo berriki ikusi dugu, Intsumisoaren parkean, San Roke Karrikako espetxe zaharreko
atea berreraiki dutela, atxilotze egunen inguruko beste zea bat ikusi dugu, esan haute estatua bat edo alako lan bat jarri zuten, bueno, simbolikoki urrats asko egiten ari dira. Handia zeren hiriaren historia da. Eta historia zati hori ez bada agerian jenderen aurrean izaten, bakale egiten dugu. Eta horretan dudari gabe zuk aipatu dituzunen artean, niretzat Ezkabakoa mundial izan daiteke. Hori ondo kudeatuta eta bere neurritan egina. Baina izan daiteke oso simbolo gisa bakarrik ez. Erekin horrek bakarrik hitz egiten du. Horra ara igotzen garenean, pizka bat jakinda hor zer gertatu zen, hormek hitz egiten digute. Hormek eta agiriek, Emilio. Izan ere, aipatu dugu San Roque Karrikako espetxe zaharra. Aipatu dugu Ezkabamendiko gotorlekua, zeinean preso politikoak eukizituzten, eta hango zerrendak, Ezkabako zerrendak, San Roque Karrikako artxibategian topatu zituen historialari gazte batek. Noiz nola? Bueno, historialari... Zai gazte, horretziko kontua. Ez, baina ni ez nintzen izan lehena. Justu gotorlekuko zerrendak landu zituen Alforjak. Niri esan didate Alforjari asko lagundu zeniola. Liburua atera zuen Iñaki Alforjak, gero Txinpartakoek ere Antxoengo elkartekoek lan handia egin dute, baina niri esan zidaten zerrendak lortzen eta zu lagundu zeniola. Bueno, lagundu baimenak eskatzeko eta holako gauzak bai. Ni horretan presondegiko fitxategia esate baterako hori bai handia izan zala, zeren duela ja agian 18 urte, lortu nuen hor sartzea eta informazio guzti hori jasotzea, eta hori da gure funtza, hemengo unibertsitateko memoria historikoaren funtzan dagoena. Badira 3.000 piko fitxa. Eta zoritxarrez orain ezin da hori begiratu. Intensiboki, denak batera, baizik eta persona baten informazioa eskatzen batuzu, ematen dizute. Baina guk, gure ikerketarako behar duguna da, modu orokorrean, hor dagoen guztia arakatzea. Bueno, txiripaz nik ez nuen pentsatzen honetaz idaztea, baina beti izan dut beldurra handi bat. Presondegia ez da Nafarroko gobernuarena. Eta ministeritzak pentsatzen badu, hobeto dagoela hori Madrilen, Madrilera doa. Eta ara joan, eta horrelako lana egin ezin da. Diru aldetik, denbora aldetik, jendearen aldetik. Orduan, bai, hor eskerrak sartu nintzela eta lortu nuela informazio hori. Zenba gauza ezkutatu dizkiguten, azken bola honetan, herri mugimendutik nolabait esateko lan itzela eginda Osasuna futbol taldearen historiaren inguruan, horrera itzindari, gainontzeko futbol taldeen inguruan ez baita horrelako ariketarik egin, eta hor, jakin dugu alako batean inorketzekiena. Eladio Silbetik asmatu zuela Osasunaren izena eta fusilatu zutela, eta Natalio Cayuelo lehen presidenteetako bat izan zela, eta fusilatu zutela, eta Ramon Bengarai bazela Iruñeko referentziazko pertsonaia bat, Osasunako zuzendaritza taldean ibilitakoa, Orfeoian ere bazebilena, eta ura ere fusilatu zutena. Eta hemen hori, inorketzekien, orain oso gutxira arte, inor gutxik behintzat. Ja, asuntoa da, aipatu dugun liburu horretan, zerrendetan persona horiek agertzen direla. Baina horrekin ez da historia bukatzen. Eta merezi duena da, justu garai hartako, zuk aipatu dituzun, personen historia, biografia edo mikrobiografia bat egitea, eta hori egiteke dago. Orduan hau da, animatzeko ere, ikerlari gaztei, gustuko baldin badute gai hau, gauza asko dagoela, oraindik ikertzeko. Zerrendak dira, baina zerrenda horretan, abizen baten atzean edo bakoitzaren atzean badago historia bat. Zeren arditzakegu persona sumeagoak, eta izugarri izan daiteke, maizuekin, dakit sindikatuetan. Horre omenaldi eta itortzak italdi bat egintzen hain zuzen ere represe aliaturiko maisuekin eta maistrekin, jakina, Nafarroko gobernuak egindakoa. Hau guzi hau horrela, pixkanaka urratzen ari da, Nafarroa eskuindar, katoliko, zurrunaren zain mito esan, edo kondaira esan, edo errealitatea esan, alakoa altzen, alakoa alda Nafarroa. Ikuspegi historiko batetik. Ikuspegitik hori horrela da, ikuspegi historiko batetik. Baina ez da hori bakarrik, hori da asuntoa. Zeren historialari klasikoek eta historialari honek, kanpokoek,
horretan erori ziren ere, pentsatuz, kolore bateko edo bakarreko gizartea zela Nafarra. Eta hori ez da inoiz izan. Ez da inoiz izan. Eta Bigarren Errepublikan ere gutxiago. Bakarrik hor datua daude, baina dudarik gabe gehiengoa oso konservadora, katoliko eta tradizionalista zela, baina horrela da. Ez dago arazo. Niretzat arazoena ez da, arazorik handiena ez da hori ikustean, baizik eta haietaz oso gutxi jakiten dela ere. Zeren eskertiar, errepublikar, euskal nazionalisten historia lehen ezin ezer jakin, gero hasi da hori mugitzen, baina berez hemen gauza askoz gehiago behar dugu. Karlismoren historiak, eskuindarren historiak, Diario Navarra, Pensamiento Navarro, haien historiak, enpresarien historiak. Victor Moreno lan peska bat egin du, ez da? Baina ez da bukatzen horretzi. Victor Morenok egin duena hor dago oso ondo. Iban Jimenez, eta Garcilasoren inguruan, gauza batzu badira, baina bada gehiago, zalantza izpiri gabe. Badago gauza askoz gehiago egiteko. Orduan, hori da animatzeko, jende gaztea, hortan bide horretatik jarraitzeko. Lehen, zeharka aipatzen ari hasi zara Euskal Gatazka, eta esan dizut, gero mintzatuko gara horretaz. Aurre galdera bat, zenba denbora pasa behar da, gertakari batetik, ikerketa historiko bat edo historiografiko bat egin ahal izateko? Eta zer da ikasketa historiografiko bat egitea? Hori zuk ez badakizu? Horretaz idaztea, dauden iturriekin eta sakon moduan egin. Hortarako zenbat denbora behar da? Eserrez. Ideia hori, niretzat, oso ideia konservadorea da. Horitzen naiz, Unibertsitate Frankistan hori ipatzen zigutena. Txistea zen, baina ez zen txistea. Asuntoa zen, historia garaikidea ikasten genuela, eta Alfonso Amabigarrenaren eriotzarekin bukatzen zela historia garaikidea. Hor, dena moztuta. Orduan ez denbora behar da, eta asuntoa da, denbora usten baduzu iturria galtzen dirilare. Eta persona batek egin behar duena da, gero eta iturri gehiago eta ezberdinak izan, gero horretan, bere ikuspegitik, bere perspektibatik, ikerketa on bat egitea. Eta gero horretaz ere beste batzuk egingo dituzte beste batzuk. Eta hori horrela, behar bezalako lana egiten ari da Euskal Gatazkaren inguruan? Ez, lehen aipatu dugu, denbora luze ja pasa dela transiziotik nahi, ia 50 urte, Bigarren Errepublikatik hemendik gutxira izango dugu mendiurrena, baina Euskal Gatazkaz ja pasa dira hamarkadak. Zeren, izan dira bere unerik handienak, baina bereziki 80 garren hamarkadetan hor dago saltza, baina pasa dira 30 urte. 30 urte pasa ziren, Espainiako Gerra Zibila, Franco, irabazi, eta ondotik, justu gu errepublikari buruz zerbait jakin minean ginela, ikastera joan ginela korrika. 30 urte. Orduan, tarte kronologiko hori psikologikoki badirudi askor luzeagoa dela. Bata beste baino, baina ez da. Ez da. Orduan, nik espero dut Euskal Gatazkari buruz ikuspegi ezberdinetatik. Hori da, kaso, Euskal Herriko Unibertsitatean egiten ari da zenbait lan, baina nago ikuspegiak ez direla oso askotarikoak. Hola esanen dut nik, zuk zer diozun. Askotarikoa nik denetarik ikusten dut. Denetarik zeren Euskal Gatazka hor daude ere alderdi politikoi buruz gutxi jakiten da, edo ez da jakiten, hauteskundei buruz, soziologikoki zerbait badakigu, baina ikasketa eta ikerketa eta sakonik ez dago. Orduan gauza aska dago egiteko. Euskal Gatazkari buruz hitz egiten baduzu, esanez, zer gertatu denetarekin hori ezberdina da. Hori gai ezberdina da, zeren horri buruz modu ozeaniko batez horrela esan da, idatzi da. Nola idatzi den hori da beste gauza bat. Baina nik handienari uko egingo nioke. Eta ez da bakarrik Euskal Gatazka. Eta orduan, eta Euskal Gatazka orokorrotik aterata, esango diazu, zer atera daiteke. Askotan ideologia hutsa eta propaganda hutsa. Eta, bau daude, liburu pila, kazetariek idatziak, politologok idatziak, psikologok idatziak, ondo dago dena, baina falta da ikuspegi orokor bat, edo bi, edo hiru. Eta horretaz, asko falta da. Berandu bai. Ederki. Beste kontu bat, historialari batekin ari naiz,
Nafarroan, eta Nafarroan historia presentzia handia eduki du politikan, eta gizartean oroar, azken ziklo luzeska batean, 2012tik onat nola bete esateko, 1512aren bosgarren urte mendeurrena barka, horren ondotik amaiurren bosgarren mendeurrena, konkistaren eztabaida hori gaindituta? Historiografikokin ikustu baietza. Baina bi gauza ezberdinak dira. Osea, a ber, historiak balio du gauza askautarako. Eta guk harreman moeta ezberdin eta anitzekoak dugu historiarekin. Horietako bada harreman epistemologikoa, horrela esan da. Orduan ikertu nahi dugu, sakondu nahi dugu, eztabaidatu nahi dugu. Hori nik uste dut nahiko egina dagoela. Baina guk badugu ere, guk gizakiok, personak, badugu beste motako harreman historiarekin. Badugu harreman estetiko bat, badugu harreman afektibo bat, badugu harreman ekonomiko bat, badugu harreman mota asko. Eta horietako bada harreman politiko bat, dudari gabe, eta hori ez da bukatu behar. Baina jakin behar da, zer den gauza bat eta bestea. Nik zer esango nuke, historia epistemologikoki ezagutu gabe, gero beste harreman horietan zerbait esaten bada historiari buruz, gerta daiteke airean geratzea, eta hori politikan askotan gertatzen. Da baina ez Nafarroa. Politikaren indoan hain zuzen ere, politikaren erdian egonda historia, nola baita esateko, ez dakit, uda honetan konparaziora, indar politiko jakin baten inguruan, maiurren mendeurrenaren karietara artikulatu da dinamika oso bat, hainbat alorrea elkartzen zetiona, eta bestelako mugimendu, baina historia egonda herrian zer irtzen zaizu hori. Etorkizuneko Euskal Herrira begira, horre oinarria hori hartzea? Beharrezkoa da, guk, ni orain hiritar bezala, zer kezkatzen nau. Kezkatzen nauena da, oraingoa eta etorkizuna etorriko dena. Hobeto ulertzeko zure burua eta zure jarrerak eta atxerantz begiratzen baduzu, baina ez erantzunak aurkitzeko badudari gabe, ezin dugu moztu gure iragana. Baina hori normala da, politikan historia hor sartzea. Baina guk esaten dugun kasua, maiurrekoa hori da gauza txikitsu bat, txarrena da, Zelenskik asmatzen duenean bere historia, edo Putinek asmatzen duenean bere historia. Zer esanik ez, Euskal Parlamentuak esaten duenean bapatean, Bigarren Mundu Gerraren errudunak ez dira bakarrik Alemaniako fascismoa eta Italiakoa, baizik eta Sesbeko edo Urseko, hori da, evidentzia guztiaren kontrako gauza bat. Hori bai, baina revisionismoa hori da, baina revisionismoa guk ere revisatu behar den guztia, baina zertan finkatuta. Orduan orain, zoritxarrez, estatu batuetan, toki guztietan, hori sortatzen ari da. Orduan, harremana, historia eta politikoarekin normala da. Ea nola joaten zaren harreman horretara, nola baita esateko, agian sinisten duzu, gauza beste egoera batetan horrela sortatu zirela, inoiz pensatuko zen nola. Eta hori sortatzen ari da, niretzat iruditzen zait hori oso gertatzen ari da Frankorekin eta frankismoarekin, ez da bakarrik Vox, horiek ere bai, baina jaspalditik zetorren, bengo fascismoa ezelain aiztoa izan, autoritarioa, Franko gizajoa begira nola zegoen, ja biologikoki, minik ezuela egiten, eta gainera ekonomia gorran zoa zela. Horrelako gauzak oso zabalduak daude. Denboraldetik gaizki gabiltza, eta aipatu du 1512, aipatu du 36an, nola esateko, eta frankismoaren errepresioa aipatu dugu Euskal Gatazka, eta Arturo Kampion aipatzek ustear egon gara. Ez zote gehiegitan gertatzen, eta zu baduzu Arturo Kampionen inguruko liburu bat. Bai, badu liburu bat, eta hori bakarri baizik eta dena dagoen, bere paperen artean dauden artxibategiak denak irakurri ditu dela, horretan sartu nintzelako. Ego nintzen 4 urte terdi liburu horretan lantzen, beste batzuk, beste gauza batzuk egin dituzte horrekin. Orduan Arturo Kampion da persona bat oso interesgarri, historialari batentzat, politikoki niretzat iruditzen zait oso interesgarria dela, eta orduan garai hartako hori izan barnetan. Arazoak ulertzeko. Irakurketa egiten denean,
Baude irakurketa ezberdinak, edo nik entzun izan ditut irakurketa ezberdinak, ez da Euskal Herriari dagokionez, Euskarari dagokionez oso interesgarria, baina beste alor batzutan, bere garaiko gizona izan entzen, baina kontserbadorea. Ez nik esaten dut, bi irakurketa horiek daudela, orduan, zu bezalako aditu bati galdetzen dio, zer iruditzen? Baina historiari bezala ez dut inoiz esan konservadorea erdenik, oso konservadorea, baina oso ultrakatolikoa zen. Baina horrek ez zuen, ez zion, eragozpenik egiten, egiaren aurrean gauzak aurrera eta ondo ikertzeko. Hori da zontoa. Eta orduan denok ditugun gauzak. Eta ez dira homogeneak, Arturo Kanpion zen horrelako bat. Baina oso interesgarria da nik atera nuen ondorio bat niretzat interesgarria. Euskal kontzientzia modernoaren sortzaile izan zela Kanpion. Eta hori, ez da baitatzeko dugu, baina hor dago. Beste intelektual askoaz ezin da hori esan. Bere lana hor geratu dela ja. Akaso Nafarroan gehiago ezagutzen da Euskal Herriko gainontzeko lurraldeetan baino? Agian bai, baina nik uste dut Espainiarrentzat ere Kanpion irakurtzea ondo. Ongi letorkeela. Ondo letorke bai. Ongi letorkiela. Zeren bai, bada... Horako personak ez dira linealak, badago gauza asko. Badakizu Republikarra izan zela, eta Republikar federala izan zela. Eta gehien gorrotatzen zuen alderdiak Kanpion gorrotatu. Karlismo izan zela. Orduan badizu bakezale izan zela, eta antimilitarista. Horrekin ere, Aita Santuaren autoritatea ezin ukatu eta ez ukitu zen hori da, munduan dagoen gehiena. Eta horrela izan zen, ez dago historialari bat ere, oso aurrerakoia, Meretxigarren mendean izan zenik, edo agian ehuneko oso porzentai txikia. Universitatea konservadorea zen lehen eta orain, baina berezik lehen. Deabruaren galderetan, eginen dizkizudan 3 galdera, ekarri nahi dut elkarrezketara zer gerta ere, zero labur erantzun behar duzu, eta akaso, gauzkago 3 minutu oraindik eta atera nahiko nituzke gai hauek. Lehendabizikoa, Nafarroako urrezko dominak enduko altzenioke Felix Huarte enpresari frankistari? Tokatu zitzaidan ofizialki txosten hori egitea, gobernuarentzat. Eta gobernuak ez zigun inoiz esan zer egin beharko genuke guk, edo zer egingo genuken. Guk, aipatu genuen, eskatu zigutena, hor zegoela zerrenda bat, eta erabaki haiena zen. Ni eskerrak une horretan ez naizela egon. Zer esango nuke, aldez aurretik nik uste dut proposamen hori oso gaiztoturi zegoela. Proposamen hori ez du frogarik, baina hori ja mai gainean jarri zenean, gero gobernu horrek hartu behar izan zuena. Nik uste dut proposamen hori posoinoturi zegoela. Lotzen zuelako Miguel Javier Urmenetarekin, Frankoren garaiko alkatearekin, gerora aurrerakoia eta euskaltzalea ere izan zena, bi aurpegi horiek badituen gizona. Urmenetarik kenduko altzenioke? Gauza bera esaten dizut, baina bigarrena, ez dut erantzuna ekiditu. Nire ustez, oraindik bi kasuetan gutxiegi dakigu. Gutxien dakigu. Proposamena niretzat ezen egin behar izan, orduan erabaki ezen existituko, eta niri gustatuko litzaidake Huarteren artxibategia ondo harakatu, zeren hor dira gauzak. Horren inguruan, prentsan bereziki, esan diren gauzak, nik ez nituzke inolaz ere sinatuko, zeren ez daude denak frogaturik, baina dudari gabe, proposamenak bazera mala dinamita barruan. Ederki, beste pertsonaia bat aipatu gabe, edo pertsona bat interesgarria aipatu gabe geratu zaiguna, Ricardo Zabalza da, erratzuarra, eta Errepublika garaian UGT sindikatu, garaietan oso indartsuaren, nekazaritza arduraduna. Hari buruzko liburua idatzi zenuen, Madrilen aurkeztu behar zenuen, eta azkenean etzen aurkeztu, ze gertatu zen hor, konta daiteke? Garai horretan, guk gazteago ginelarik ezagutu dugu eta praktikatu dugu, nola ezagun, sektarismo handia. Kasu honetan gertatu zena izan zen bat batean PSOEk, imaginatzen dut, hor
zirela bere agintaririk garrantzitsuena gujetekoa dutarik gabe, baina baita ere parlamentariak eta bar, oraindik horretan egon zirela. Zeren argudiatu zuten, argitaletxe horretan argitaratuta. Txalapartarekin atera zenuen. Txalapartarekin, daki zer. Eta, nik uste dut oso gauza itxusia egin ziotela Zabalzaren familiari. Zeren izan zen unerik oberena, beraiek, omenaldi publiko hon bat egitea persona honi, azken fina izan zela Largo Kaballeroren bigarrena. Eta hitzartuta zenuten, ez da, aurkezpena familiarekin eta ujeterekin, baina txostenak heldu ziren nolabait esateko Iruñetik argitaletxearen eta egilearen inguruan. Niri Madriletik abisatu ninduten. Informazio zutela, ni ez nintzela oso adiktua haien ideiei, esagatik izan behar, hori da, niretzak dira tontokeriak. Eta orduan bi egun lehenago, dena ja iragarkiturik zegoela, bertan bera utzi zuten, baina niri mina egin zidan izan zen, Zabalzaren semeak, bere bilobak eta jende guztia, Argentinatarrak, denak biltzear zirela. Orduan, ordaindu dugu zieten hotela, baina Ricardo Zabalzak ez zuen, merezi zuen omenaldirik. Omenaldirik jaso. Orain eginda, bastanen. Zeren, nik ez nuen bastango alkatea ezagutzen eta kasualitatez liburua irakurria zuen duela 2 urte eta esan zen, zerbait egin du, eta iaz, Zabalzaren semearekin hor egon da. Joseba Otondo, ez zuzen ere alkatea, ez da? Hori da, eta orduan gustatu zitzaion, persona honen ibilbide politikoa sindikala eta bere ekarpenak, eta hor beti jendearen alde jotzen zuela, azken fina fusilatu zen, eta beraiek antolatu zuten, omenaldi xume, baina unkigarri bat oso polita izan zen. Emilio Marjuelo, Txapen urrengo zuzendaritza batzordean, zuzendariari proposatuko diot, beste elkarrizketa molde bat onartzea, eta da ordu beteko elkarrizketarena, izan ere zinbat gauza geratu zaizkigun bidean, zenbat galdera baztertu behar izan ditudan, jakinda ordu erdi besterik ezkenuela. Bejon deizula, Limaleko lana egin duzu, eta oso solasaldi interesgarri eta atsegina izan da. Zuei eskerrak eta nahi duzen erako. Baina batek egin behar dut txalo. Ari, bertan! Langile familia bateko kidea zara, eta txikitatik pianoa jotzen duzu. Nola da posible? Oso modu errazean. Tuteran, garai hartan, bazegoen fundazio txiki bat, eta hor musika eta solfeo eta gauza guzti horiek duainik ikasten zen, edo albidetzen zuen ikastea, eta ara joan ginen. Amari zorri duzu. Amari, bai. Ze harreman duzu Gabiria herriarekin. Gabiria da herri txiki bat, Gipuzkoan, eta hango baserri batetara joan nintzen euskara praktikatzera. Eta hor niretzat Euskal Herria aurkitu nuen, eta ez bakarrik hizkuntza bat, baizik eta mundu berri bat. Lanaren alderdi komunistako kide izan zinen. Zer zen hura? Alderdi bat, alderdi komunistaren ezkerraldean zegoena, baina lehenago ere baziren beste alderdi batzuk, eta beste erakunde batzuk, eta geroago ere beste batzuk izan dira. Nafarroko urrezko domina kenduko alzenioke Felix Huarte enpresari frankistari, eta Miguel Javier Urmeneta Frankoren garaietako alkateari, erantzun bera. Nik proposamen hori ez nuke inoiz egin izan. Eta egintan doren niri gustatuko litzaidake historiaren moduan, askoz gehiago jakitea zer zegoen persona horien biografiaren atzea. Seme argitaletxe bateko editorea, alaba bertsolaria eta literatur kritikaria. Sekolakau klase ematen zenieten, posokolakau erraza. Irakutsi diegu bizitzaz disfrutatzen, eta bizitzan denbora dagoela edozen gauza egiteko. Eta horien tartean disfrutatzeko zer esanik ez, ikerketa eta estudioa. Eta horretan datza.